Arratsaldeon, Imanol. Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri. Harrotasunaren eguna gaur, Imanol. Zuretzat zer da, egun berezia, ze sentitzen duzu gaurko egunean zuk? Gaurko eguna, egun berezia da, sexu askapenaren langintzetan gabiltzan guztiontzat. Urtemuga bat delako, eta 1979an Ipar Ameriketan, Stonewalleko zeatan, istiluetan, abiatu zelako mendebaldeko zibilizazioan LGTBI edo sexu askapen mugimendua bezala ezagutzen duguna, eta urtemuga bat da, eta ospatzekoa, eta aldarrikatzekoa ere bai. Biak eskutik handoaz, horrela egin da aurreko hamarkadetan bidea, eta horrela egiten jarraitzeko premia ere aipatu dituzuen zeatan ikusten da, ezta, eta horregatikan gaur bada egun bat ospatzekoa eta aldarrikatzekoa era berean. Bai, aipatu dituzu, guk hasieran esandako datuak, ez da? Nola bizi ditu kolektiboak datu hauek? Alde batetikan egia da salaketeak jartzeko beldurra seguraski murrizten ari dela, eta alde horretatikan kopuruak geroz eta hazi egiten dira, baina era berean justizia sozialean aurrera egiten dugun neurrian eta eskubide eta askatasunetan aurrera egiten dugun neurrian, haien kontrako erresistentzi eta oldarraldiak ere nabarmenagoak dira eta hoien erakusgarri ere badira, ezta? Eta gerozta esplizitoagoak dira, eta hori da ikusten ari garena salaketa, eraso eta zera hauetan guztietan. Bai. Eta gaur Hortzadarraren militante zen Mikel Martin ekarri nahi dugu gogora. Nortzen zuretzat Mikel Martin? Mikel Martin laguna zen, herriko bizilaguna baitzan, eta gero sexu askapeneko mugimenduan, ez da, itzindari eta bidaide ere bai, ez? Eta bereziki azken urteetan herrian, Orereta Errenterian egin dugun LGTBI mailaren bueltan, egin dugun ibilbidean elkarrekin jardun gara, tokiko LGTBI politiken instituzionalizazio langintza horietan akonpainamendu lan egiten, ez? Alde sozialetik edo mugimendu zeatik sexu askapeneko mugimendutikan ekarpenak egiten eta ez ere egiten, eta Mikel Horregon da aintzindaritza horretan, eta bidaide gu berekin ikasten eta bidea egiten, bai. Errenterian egindako lana, itortu behar zaio, esate baterako udalari eskatu zion LGTBI kolektiboko diagnostikoa egitea, ez da? Bai, hain zuzen ere, ala izan zen, herrian gertatzen ari ziren hainbat zeren bueltan, bere izan zen aintzindaria azkenean, ez? Gero hainbat jende bildu gintuen eta halako babestalde moduko bat egin genuen ura aurrera zeratzeko, eta udalak eskaera harri heldu egin zion, eta lehenengotako udal bat izan da LGTBI pertsonen, kolektiboko pertsonen diagnostiko bat egiten, orain badakigu udalerri gehiagotan egiten hasi direla, eta urrats logiko baten jarraipen zera da, sekuentzia 2000 hamarkadan genero berdintasun zerbitzuak udaletan sortu eta garatu diren zeatan, urrengo atala jorratzeko tokatzen zena LGTBI kolektiboko pertsonen gaineko politikak dira, ezta? Eta hori herrian horeretan hasi dira langintza horietan, eta etxeko lan horiek egiten, nolabait esateko, 80. hamarkadan euskara zerbitzuak zehatu zian, 2000. hamarkadan genero berdintasun zerbitzu eta bulegoak, eta horien egitekoetan LGTBI politikak, tokiko politikak dira urrats logikoa, eta bai, hortan jardun gera, hortan dihar dugu izan ere. Zu nola ezagutu zenuen, Mikel? Gaztiagoan izan urtietan, unibertsitatean nintzen, 80. hamarkadaren lehen izango zen 83 edo 84. urtean, herriko irrati librean ezagutu ginen, Zintzilik irratian. Da berak beste orduko, esango dut, Xanti Vicente Altxu, goiko herriko hainbat aintzindariekin batera, Tino herriko irrati librean irratsaio bat egiten zuten,
eta irratsaio hortako ordezkari bezala, Zintzilik irratiko batzarretara etortzen zenean, guk geuk beste kultursaio zea bat geneukan, eta etorko intziditzen genuen, da personalki ezagutu batzar horren bueltan, eta gero irratsaioa gaina bereiak ostiral gauean egite zuten, eta gure jarraian, eta orduan, hola hasi ginen, gero ni neu ere garai horretan hasi nintzen lehenengo sexu eskapen mugimenduko gameko gazte taldean, eta lehenengo zeatara azaltzen, eta ingurumari horietan, herrikoak eta mugimenduko kide, ezinbestean ezagutu. Gerora jakin genitun, 80. hamarkada horretan nola bera bueltatua zan Bilbotik, gaitz bat tarteko, eta bai. Zuen herrian, Errenterian hain zuzen ere, 1979ko ekainaren 10ean, poliziak Vicente Badillo Francis hil zuen. Hori da. Eta hori Mikelek ez zuen sekula, ahaztu. Zain zuzen ere, seguraski Francisen memoriaren eroalea beha izan da hamarkada hauetan guztietan, ez bera bakarrik. Auzotarrak ere iztieta auzokoak eta herriko jende asko gogoratzen ditu gertakari haiek, baina Mikel izan da hamarkada su horri, memoriaren zera horri eutsi diona, ez da? Eta ni neu ere mobilizazioetan eta hasi nintzenean eta bera antzegoen, ja. Osa, esan nahi dut, 80. hamarkada bukaeran egin zitzaion halako omenaldi bat egin zion Egamek, Apolo dantzalekoa zegoen lekuan, orain gaur egun garaje bat da, eta hango atarian plaka bat jarri zan, gero udaletxeak egin zuen memoriaren parke bat egin nahi izan zuen Patxikuko zelaia zegoen lekuan, eta han ere oroitarri bat jarri zuen, eta Mikel haietan guztietan zegoen, ez? Eta gero ja, homofobiaren aurkako zebrabidean 2014 eta 2019 artean, eta gero ja 2016-19 artean diagnostikoaren ondoren LGTBI maila, eta egiteko hauetan guztietan Mikel egonda bertan, ez da? Hasieran agian gizarte mugimenduetan zera batetikan, zera nazional batetik edo herrialde mailan mugitzen antolatzen ziren, eta azken urtetan ja tokiko egitekoetan da politiketan, ez da? Eta borrokalaria izan zen fronte askotan, esaterako IES gaitzaren aurkako borrokan ere? Izan ere, leheno aipatu dizudan gaitz horrekin, nik 80etan ezagutu nuenean, bera Orereta Errenteriara bueltatua zen, bere sorterrira bueltatua zen, hiltzera. Ze orduan hil egiten ziren. Eta bera eta eskualdeko beste hainbat. Sexilioarekin eta atzerrian zeudenak, herrira bueltatu ziren, eta nik ingurumari hartan ezagutu nituen. Eta orduan izan zen, koktel retroviralak eta hasi ziren, eta hoiei esker, eriotzari 3 hamarkada gutxienez irabazi zizkion, eta esasun dut eriotza saiestea lortu, eta bere izan zen aurpegi publikoetako bat, ze, hainbat referente, gutxi ziren, estigma soziala oso handia zen, eta bere izan zen aurpegi eman zutenetako bat, lehenengoetako bat, eta horretan ere aitzindari izatea tokatu zitzaion, bai. Zer uste duzu utzi duela oinordetzan Mikelek? Gauza asko, eta tartean aipatu dituzuen gai eta kausa eta zera hauen gurutzaketa nik uste dela ikasgai handi bat, ezta? Beregan, nola inkorporatzen, gorputzeratzen zituen bere baitan, nola gurutzatzen zituen gai ustez desberdinak, ezta? Generoari dagozkionak, sexu askapenari dagozkionak, ingurumenari dagozkionak, ekonomia eta justizia sozialari dagozkionak, kultur eta euskeraren bizi berritzeari dagokiona, esate baterako, eta horiek guztiak beregan gurutzatzen zian, ezta? Oso ikoa zan, izan ziteken errepublikaren memoriaren, izan ziteken ingurumenaren, izan ziteken borroka antimilitarista, eta bera beti ikusiko zenuen, edo presoen eskubideen aldeko borrokak, edo injustizia sozialean zeatan, hortzadarrarekin mobilizazio guztietan. Eta mobilizazio guztietara hortzadarra eramaten zuen, eta ala zan, ikusten genuen, dara Mikel hor da, eta bagenekien gainera, gero ala funtzionatzen zuen, bere gana juten ginen, eta gainera juntatu eta agurtu, eta zeratu, ez da, oso bere ikasgai handietako bat hori zan, eta hori gizatasuna, ez da, gaur egun merkatu logikak nagusituta dauden garai hauetan, eta berak bere bizitzarekin eta bere ibilbidearekin erakutsi duen gizatasun hori, eta hori ez kapitalizatzeko autua ere, ez da? Orain oso ohikoa da, markak norbanakoarekin marka sortzea, eta hori dena kapitalizatu nahi izatea, eta berak berriz horrekin bide egiten jarraitu du azken eguneraino, eta kapitalizatu gabe, eta
askotan aitortza, merezi zuen aitortza jaso gabe, ezta? Bai, Imanol, Mikel Martinen hitzak entzungo ditugu jarraian, berak horrelako gizarte bat nahi zuen. Ni bakarrikan eman diet proposamena, lana, bide bat, eta estrategia bat, jartzeko utopia bat. Utopia bat, ez da? Horixe horrekin amaitzen du, utopia bat. Hala zan, berak gorpuzten zuen utopiaren ametsa, ez da? Eta beretzat hori oso importantea zan, horrek aurrela egiteko indarra eta kemena eta ze ematen ziolako. Eta bada eredu bat atzetik goazen guztiontzako, erreferente bat, ez da? Aitzindari izantea tokatu zitzaiolako beste inor aurpegia ematera ausartzen etzen garaietan, eta berak horrekin bidea urratu zuelako eta bidea zabaldu zigulako atzetik atozen gainontzeko guztioi.